Orain dela 10 urte, pertsona askok eta gizon askok uste zuten berdintasuna emakumeen kontua zala, ez zela euren ardura. Eta hain justu gu Gizonduzekin horren kontrako mezua adierazi nahi genuen, ez? Gizonok ardura dugu berdintasunean, gure ardura da eta horretan inplikatu behar gara. Eta horregatik sortu genuen programa. Gizonduz sortu eta gutxira, lehenengo ekimen garrantzitsuenetariko bat izan zen berdintasunaren alde eta emakumeen kontrako indarkeriaren aurka atera gendun eskutitz bat. Eskutitz horren helburua zen gizonen konpromisoa bultzatzea, iruditzen zitzaigulako mezu argi bat bidali behar geniola gizarteari, esanez berdintasuna eta matxismoari aurre egitea gizonoan kontua ere badela. Urte bateko epean, 10.000 sinadura baino gehiago lortu genituen. Euskal Herriko Unibertsitatean garrantzia handia ematen diogu hausnarketa kritikoari. Eta hausnarketa kritikoa eragiteko ezinbestekoa da kalitatezko prestakuntza konprometitua jasotzea. Guk hor kokatzen dugu Gizonduzekin eta Emakunderekin garatzen gabiltzan elkarlana. Nosotros decidimos contar con Gizonduz porque dentro de nuestro primer plan de igualdad, una de las acciones más importantes era la sensibilización, la formación en igualdad. Entonces, buscando un proveedor, dimos con esta iniciativa que nos pareció superinteresante porque se trataba de hombres, ¿no?, que formaban a otros hombres. Entonces encajaba muy bien en nuestra empresa porque es una empresa mayoritariamente masculina y servía para romper estos estereotipos, ¿no?, de igualdad cosa de mujeres. Nosotros decidimos adherirnos a Gizonduz porque en el año 2013 revisamos nuestras líneas estratégicas y consideramos que había que hacer una apuesta importante a lo que era todo el tema del respeto y la potenciación de los derechos humanos. Es muy importante que trabajemos con toda la ciudadanía porque esa será la manera de que realmente podamos ir avanzando. Yo creo que hay algunas estrategias de las políticas públicas que tienen que ir dirigidas al empoderamiento de las mujeres y otras que tienen que ir dirigidas a la toma de conciencia de su situación de privilegios en esta sociedad patriarcal, y esa es una reflexión que hay que hacer y que deben hacer los hombres. Entonces creo que es importante que lo hagan. Olatu handiak behar ditugu sakoneko aldaketak eragiteko, eta hor oso paper garrantzitsua daukate gure gazteek. Gizonduzentzat, gazteengan eragitea ere oso garrantzizkoa da. Eta hain justu horretarako programa berezi bat abiatu gendun. Gazteak berdintasunean 2.0 programa. Programa horren helburua da, jarrera matxistak prebenitzea gazteen artean, bereziki mutilei zuzendua, eta programa oinarrituta dago teknologia berrietan. Azken finean bideo-joko bat da, 2016tik hona 500 ikaslek parte hartu dute programan. Lehenengo aldiz Euskal Herriko Unibertsitatean eskaini diegu gure ikasle, irakasle eta AZpeko langileei euskaraz zein gazteleraz kalitatezko online formazioa berdintasuna eta maskulinitate berriak garatzeko. Oso ekimen arrakastatsua izan da, 2000 pertsona inguruk eman dute izena, 800 pertsona inguruk gainditu dute ikastaroa eta oso pozik gaude. Poder avanzar y para poder transformar la sociedad, creo que es fundamental que realmente nos tomemos en serio las políticas de igualdad y pongamos medios. Y eso incluye también las políticas de igualdad que tienen que ver con el trabajo con los hombres. A nuestro entender, la formación es un primer paso, ¿no?, para avanzar en la igualdad, en la medida en que consigamos ser más conscientes y estar más concienciados en la igualdad entre hombres y mujeres, seremos más capaces de incluirlo en nuestros procesos de empresa y en la toma de decisiones, ¿no? Entonces, que haya un cambio cultural real. Para eso la gente que trabaja en esta empresa tiene que creer, tiene que verlo y tiene que vivir la igualdad. Entonces, y así ellos también serán parte y motor de este cambio, ¿no? Nabarmena da, batez ere frankismoa bizi izan duten emakumeei galdetuz, bidea handia egin dela eta aldaketa eta aurrera pauso handiak egin ditugula. Baina eguneroko albisteei begiratuta be bai, bide asko jorratu behar dela ere onartu beharra dago. Sí, queda mucho trabajo por hacer y voy a dar un ejemplo. El día 8 de octubre entró la 27 promoción de la Ertzaintza, y la 27 promoción de la Ertzaintza está integrada, o la componen 300 hombres y 79 mujeres. A mí me parece que es muy importante lo de que sepan que lo de entrar al feminismo es renunciar a los privilegios, que creo que a veces no lo tienen muy claro, y creo que esa es la clave. Y luego creo que hay otras claves que, aparte de la sensibilización y de la formación, que es lo que podría cubrir más o menos el programa Gizonduz, hay otras cuestiones que son más de modelo social que también hay que cambiar. Nik uste dut, erronka nagusi bat dela, gizon gehiago erakartzea berdintasunera eta feminismora. Eta ahal bada, gizon liderrak.